Kaixo, guain ikusiko zue karga hauen nun akanpatuko deun. Hemen ikuste zue erreka honen ondotik etorri gea Seuletik, gaur 75 kilometro inditeu, eta azkenen pentsatu deu hemen loitea. Justo iristean Seuleko tipo batekin elkartu gea, eta beak ere hemen inbiar du lalo, eta guain alkarrekin afalde ingo deu. Baina kriston suertea daukauzatik anafaria beak ekarri hu. Bye. Say hello to the camera. What's your name? Park Joo-ha. Park Joo-ha. Yeah. Nice to meet you. Nice to meet you. Hola. Okay. Hola. Bueno, Garbi, ja kanpina buka. Ja jarri deu gehiena, ze falta da? Oain ja kamara iztea. Kamera iztea eta afaltzea. Hoi da. Vale, ba. Bueno.